Zazpimendeko gauean gaude, gure loreetan sasi, irrintzi oiu eleta ulu, marmariota ganrasi, aizeen bata brisa galerna, gaurungar bibiar nasi, saketaularen zuri beltzetan, arratz gozo egun gazi, aitxan sorik ez bageneuka, zer izonegarren zazi. Gure zonu baitza landatu dugu, amildegi muturrean, adarrak daude ertzetik arruz, sustraiak berriz lurrean, bihotzesteak ez du helduga, esku baten aburrean, bertso berriak jartzera noa, bere gindar laburrean, nola maluko bat insuritzen den, itxasoaren aburrean. Itxasotik lurrera gerturatuz gaur kontan itxasotik datorkigu, Mirentxu Elizalde, eixo egunon. Egunon. Bueno, atxondoko kide, atxondo proiektuko kide, aipatu eguzu zein da zuen proiektua edo nondik zatu zen? Atxondoa da nire etxaldearen izena, eta familiako etxaldearen izena. Eta itxasun kokatzen naiz, eta laborarian naiz. Itxasun badirudi gereziak direla nabarmenen, baina zuk gehiago ekarri duguzu. Bai, eta Leok aipatzen zuen ajantzalariek behar zutela berreskuratu pixkat ekoizpenaren ibilbide osoa, ekoizpenetik saltzea arte. Guk iparaldean iduritzen zaite baduela ogoita urte hasi girela menperatzen, gure ganatzen salmenta hori, baina bakotsak beren etxaldean. Eta sortu dugu sare bat denen artean, hein anitzetan bat gasnarekin, AOP oso irrati sormarkarekin, txemplu bat. Gerezieko izle gisa muntatu dugu ere elkarte bat, xapata deitzen dena. Denek elgarrekin pentsatzeko gereziaren egoera, eta ere Agapitz taldea sortu izan da ere federakuntza bat, nun formakuntzak egiten ditugun bakotxek ikasteko gure ekoizpenen lantzen, bururaino eramaiten. Eta nien ere etxaldea hortan kokatzen da, badu 20 urte baino gehiago orain, ene ekoizpenak egiten dituztala etxean edo parte bat egin arazten. Eta zer da ekarri duzuna zure etxaldean itez zuena? Ene etxaldean bizi naiz lehenik ardi esneaz, baina betidanik izan da gerezi arbolak izan dira etxean. Zenta leheno etxaldeetan anitz aurride bazen, eta erraiten alda gereziaz ateratzen zela urteko sosa. Bizi zinen laubos bat ardi, 10 ardi ganezake, bizpairu behi, barazki pixkat, hortaz bizi zinen, baina sosa ateratzeko gereziaz zen. Eta bazen orduan, itxasuko egian, merkatu bat, atekagaitz kokatua den gune batean, nun kasik 300 tonelada saltzen ziren merkatu hortaik.
Leo, hemen Matin gaztari begira sumatzen dut eta pasako diozu puxka bat. Behar bat moztuko dut bat, zati bat, eta ikusiko duzue... Ara, hori da ardigasna. Eta mozten alginuke, zenta, barkatu. Lagortxe, kutxiluela. Bai, benen hori mozten da normalez. Moztuko du berak. Bai. Bueno, gazta, ardi gazta esan duzu, Bai. hoi probatuko dugu, eta Baina probatzekotan itxasuaga izanez, behar duzue probatu ogia, gazta eta mermelada. Vale, Guk mermelada hoi. hiruak betan jaten ditugulako beti. Ados. Gure askaria, hola egiten ginoen atxaskaria. Vale, guztua probatuko dugu. Eta beraz, falta duzu ekoizpen bat. Hori ere pasaraziko duzu? Bai, Hori, eta mermelada hori hoi. bat, lehenik hartzen duzu zure ogia, emaiten duzu gerezi mermelada, pausatzen diozu gaznazatia eta hiruak betan jate dituzu. Eta gerezi hauek, esan duzu itxasuko gereziak, Bai. ze gerezi barietate dan, edo... Badira hiru barietate, hiru mota, ezagunenak, baina baditugu ahainak bezala askoz gehiago, baina baliatzen diren gehienak dira hiru horiek, bada lehenik peloa, deitzen dena, gero xapata, gure elkartearen izena dena, eta hirugarrena beltsa, bere izenez beltsa delakoan. Baina badira ere beste batzuk xuriak direnak, ahun gutxi ditugu itxasun, zenta jendentzat jaten den gerezia beltza edo gorri iluna izan behar du. Eta nahiko lodia. Gure berezitasuna da, gure gereziak biziki txikiak direla. Eta zomitaldiz, xapata mota bezalakoa, ez dira sekuran beltzatzen, baizik eta hori lirandia kolorezkoak dira. Izigarri sukratuak, biziki honak, arboletik jate dituzulaik biztanen hau berenak, baina beren arrakasta galdu dute kolorearen gatik eta tamainaren gatik. Eta zaporean ere badute bere izgarririk, batzuk Bai. izango dira agian gozoagoak, beste batzuk... Bai, bakotsak badu berezitasuna, lehena peloa gozoago da, eta hori enpleatzen dugu ere mermeladen egiteko. Bigarrena xapata mermeladekin egiten alda, baina ospinean ere maiten dugu. Zuek gindiak, hemen gindiak aniz jaten behitira, guk gereziak minagrian ere jaten ditugu ahatearekin edo aragiarekin ere jaten aldiren edo apeitifan hartzen handiren fruituak dira. Eta gero hirugarrena berezitua da egiteko krema bat edo mermeladak. Xapata barietatea aipatu duzulenik eta baita izen bereko elkartea ere, zelan egiten duzue bertan? Xapata elkarte hori, 91 edo 12 hamarkadan sortu zen, eta hori etorri zen eta orduan itxasun ez ziren gelditzen anitz gereziondu, haizen ahunt galtzen, zenta jenden kopurua behititu zen anitz etxaldetan, nehorretzen gehiago gerezien biltzeko, eta hamarkada hortan laborantza bakotxetan berezitzen zinen ekoizpen batean, edo produkzione batean. Anitz etxaldetan ardiekin berezitzen zinen, edo behiekin, eta ez zinuen besteik egiten. Eta orduan krisia bat izan zen, eta etzen gehiago saltzen al gure esnea behar zen bezala, multinazionalak behitziren. Eta entxeatu gira kooperatifak muntatuz, eta entxeatu dira gure burrasoak kooperatifak muntatuz, pixkat gure ganatzea, edo beren ganatzea esnearen prezioa. Eta orduan, krisia ikusiz, zure etxaldea lotua balin bazen bakarrik ekoizpen bati lanjerosa zela, peligrosoa zela, pentsatu nuen etxaldeari begira baginuela berezitasun bat, lehenik gerezi pesta bada itxasun, ekainaren lehen igande guziz, urte guziz, eta zendako ez egin zerbait gerezi horrekin. Eta antolatu ginen, 15 laborarien artean, edo interesatua ziren 15 jendeekin, berri ze landatzekotan. Eta lan handia izan da, egun 3000ko arbol batzuk landatuak dira, elkarteak segitzen du, bere einean. Bistan dena
fruitu hori ez dela egesa ekoizteko, zenta urte batez emanen du beste urtean ez, oraingo klimarekin oino zailagoa, baina ekoizten dugun moduan da pestizidadik gabe, deus gabe, eta azpian atxikitza ditugu gure ardiak garbitzeko. Beraz, beden urtean zehar, ez pale maduzu gerezirik biltzen, atxemaiten duzu belarra azpian zure eta ere itzala. Itzalak badu guai bere eragina. Bueno, produktu probatzeko aukera dukidu gainea, eta izugarri goxoa dabe. Esan dizu, zure etxalden bertan erosteko aukera daula? Bai, ni bezala federatuak gira, bada ere beste elkarte bat, Biharko Lujaren elkartea ble izendatua dena, nik biologikoki ekoizten dituten gereziak, baina eganezake biurgun bat aidela hartzen Ipar Eskolegiko laborantza munduan, nun kooperatifaz kanpo orain oino gehiago nahi izan dugu berreskuratu gure ekoizpena. Leok erraiten duen bezala, ekoiztea zaila da, eta zure produktua eraman duzulaik bururaino, hortan du balio gehiago hartzen, eta orduan duzu saltzen, ginuen saltzen. Beraz, nahi izan dugu berreskuratu etekin hori. Eta horren egiteko egia da behar diela mailegu eta investizamendu handiak egin, laboratorioak egin etxaldean, baita ere saldu. Eta hori ez gira baitezpada denak saltzeko prest. Ekoiztea zerbait da, lan bat da. Saltzea beste lan bat da. Eta denek ez dute maite hori, eta denak ez dira ere ongi kokatuak Ipar Eskolegian. Nahi ala ez, konsumidoreek maite dute biziki etxaldeko ekoizpenak saltzea, baina behar dituzte beren arratseko bidean atxeman. Mirentxo, azken aldian gainera, aktualidadeari edo leku pixka bat edo gereziak izan dira notizi, baina ez nahi genuken moduan, harria, txingorra, kaskabarra, itzori edanak etxekotu zeizkizue, izan duzue kalterik ala? Bai, kalte handia, harri-garria, harri hoi 15 minutez dena suntsitu du, bipildu, egan ezake. Beraz, gure gereziak normalez bilduak ziren, gehienak hor, baina badira hor batzuk anitz kezka ukandutena belarren egiteko, eta belarrak, ez ziren eginak ziren belarrak taula bat bezala bilakatu dira. Biper egileak ere baditugu gure egian, eta horiek orain hiruilaiten buruko lana 15 minutez suntsitu da ere. Artoa landatia izan zen, eta arto landa ereitea pentsatzen ginuen abantail bat izaiten altzela elduden neguko, zenta presioak aidira biderkatzen eta iruzkatzen gure hartalden janariari atxemaiteko, beraz hori ere bipildu artoa, beraz batzuk biziki ilun gertatu dira azken egunotan. Urtea ilun junda, baina alare ofizioa uste jozu, eta horren zergaitia zein dan aipatzea duzu? Gora beherak badira beti gure naturarekin ari gira, eta hori badugu guk usaia Leok aipatzen zuelaik ekaitza bazuela, horrek ilan egiten du beguk ere. Baina azken urteotan anitzindar galditen zauku, eta klima gehitzen delaik ez da erresa. Baina anitzeko izpen dituzulaik zure etxaldean arriskoa gutitzen duzu ere. Eta horrek akusten du pixkat denetaikin behar dela. Beraz gure lana ez da ez ginuke berezitu behar, anitz landa ateratzeko, baina sentsu bat badu gure lanak ere lurra lantzea, landatzen duzun zerbait ekoiztea plazer bada, bururaino eramaiten duzulaik nik xerriak ere baditut, eta azten diren pondutik 2 urtez zure xingarrak sukatzen dituzulaik eta jastatzeat emaiten dituzulaik jendei,
eta erraiten dautzutelaik gustu hori ez dutela aspalditik senditu, gure pateak edo erreximentak beren denborako irudiak eta usainak baditu zela, zuri emaiten dautzu poza hori egitea. Ba, esan bezala, produktu asko ekarri dizkiduzu, eta horietako batzuk saskira sartuko ditugu. Bai. Egiten dugu, astero biltzen dugu gure saskia, jarrituko duzu, Matin? Bai, bueno, saski horretan produktu ezberdina sartu ditau, kasu honetan zure saskiko sartu ditau. Apar horretaz gain argiako produktu sorta daukau, bertan ikusita ezkeu bai liburu, kamiseta eta jolasak, eta ez dakit zer gehiago daukau aurreko astetatik. Bueno, kontu pila bat bizi badartzeako produktuak ere badaude, aurreko esperientzietatik ere jaso ditugu biosasuneko olio ekologikoarekin egindako produktu desberdinak, Arriatzu baserriko saski bat ere bai, eta orain zureak ere sartuko ditugu, baina horretarako galdera bat egiteko eskatuko dizugu. Entzuleri galdera bat egin beharko diozu eta haurek WhatsApp ez edo bidali beharko digute erantzuna saskian parte hartu ahal izateko. Beraz egiten dut galdera? Ba. Zer da Gerezi Mota eta gure elkartearen izen berdina? Bueno, ez dakit, erantzuna nik uste esan deula, aur saion zehar, hasi entzun lasai, eta idatzi argiako WhatsApp zenbakira, mezu edo audio bidez, eta helik esate baigu zenbakia nik errepikatukot. Bueno, zuk errepikatzeko, 688-669-452 zenbakira bidali behar da WhatsApp audioa edo testua. Eta errepikatuz, 688-669-452. Beraz, elkartearen izena eta barietatearena. Neko 3 barietate bazo duela jaso dut, bat peloa iruditu zait, bestea beltxa, 3. ez dut oroitzen. Bueno, berrez ikusiko dugu eta egingo diogu. Eskarrik asko bai Mirentxu Elizalde gurean izateagatik eta Atxonda baserriko berri emateagatik. Leo, lehen agurtu zaitugu, baina zuri ere eskarrik asko etortzeagatik. Eta entzule, hauxe izan da gaurko saioa, argia.eus eta bizi baratzea atarietan izango duzu entzungai, eta baita bestelako bideo podcast plataformetan. Onaino, Matin, datorren astera arte agurtuko gara? Bai, noski. Bueno, ongi izan. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu, argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide.